Bost urtean behin. Bost urtean behin. Bost urtean behin. Bost urtean behin. Hogeita amabost eta hirurogeita bost urte artean badituzu, begiratzeko unea da. Umetoki lepoko minbiziari aurrea har dakioke. Begiratu, zaindu. Umetoki lepoko minbizia garaiz detektatzeko programa. Campaña financiada por la Unión Europea. Next Generation. Plan de recuperación. Gobierno de España. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.